Azken orduko hori aipatuz hasi beharra dugu, Raku irratian, Gonzalo Boye, Carles Puigdemonten abokatuak adirazi du, 130. presidenta Espainiar estatutik kanpo dela eta ondorengo egunetan adirazpenen bat egingo duela. Horri buruz eta euskal gaurkotasun ere aipatzeko, gurekin daukagu, Arnaldo Tegia Etxe Bilduko koordinatzaia, egunon. Egunon. Bueno, Carles Puigdemont dugu azken orduetako protagonista, zein presio eragin dizu publikoan agertu izana eta ondoren ies egitea edo ezkutatzea edo dena delako hori. Ez dakit, guk badakizu Euskal Herria Bildutik harreman oso sakona eta ona izan dugula bai berarekin eta baita alderdi independentista katalan guztiekin, ez? Suposatzen dut estrategia politiko bati erantzuten diola egin duena. Eta berak azaldu beharko du, ez? Eta uste dut mundu guztia pentsatzen genula nolabait ere plenoan parte hartuko zula, baina beren erabakia da, ez? Kontuan hartu behar da, nik uste dut berak ere kontuan hartu beharreko faktore izan dela seguraski tribunal gorenak kartzelaratu egingo zuela, baina pixka bat nolabait ere harritu egin gaitu eta nik errespeto guztiarekin, ez? Esaten dut, uste dut berari dagokiela esatea zerraitik egin dut eta ze logika politikoari seguraski ukiko duena erantzuten dion egindakoa, ez? Baina nik uste dut badagola gauza bat horren parean dagona, ez nuke esango agian horren gaineti dagona, baina atzo ia presidentea atera zen, eta beraz horrek esan nahi du etapa berri kakotzen artean ireki dela Katalunian. Bere diskursoan, bueno, Katalunia nazio bezala defendatu zuen, bere diskursoan Espainiar estadua plurinazional bezala defendatu zuen, finanziazio berri bat defendatu zuen, katalanaren aldeko apustua egin zuen, hizkuntz katalanaren aldeko apustua egin zuen. Bueno, ikusiko dugu gauza guzti horiek nola baitere kumplitzen diren, nahiko nuke kopia bat pasatzean duezari, ulertu egin zuen atzo hilak esan dakoa, baina iruditzen zait politikoki ere bi gai horiek oso pixu politiko handikoak direla, batetik, badago president berri bat, eta hor bakoitzak guk errespetatzen dugu egin duen autua, eta badago Puigdemontei dagokion momentu honetan azalpen bat egitea termino politikoetan zergaitik egin du, seguru baduela logika politika bat. Gero ados egonero ez, baina segurazki guk errespetotik behiratzen dugu. Injustu aipatu dituzun hilaren elementu horiek zerikusia ere badute RCrekin lortutako akordio horrekin. Ez dakit, nolako balorazio egingo zenuke akordio honetaz? Ez dakit, ni beti planteatu izan dut errespeto handiarekin Katalunian gertatzen dena. Ez gu beti planteatu izan dugu Kataluniarekin bagatu zela, gu badakago akordio estrategiko bat Eskerrarekin sinatua, baina badugu harremana Kupekin, badugu harremana Junsekin, badugu harremana Puigdemontekin. Eta, bueno, esango genukena da, bakoitzak badu estrategia bat, segurazki badago faktore politiko importante bat Katalunia ulertzeko azken urte luzeetan, eta da batasun falta independentisten artean, batasun falta kalakoak ekartzen ditu. Nola baitere guk askotan aipatu izan dugu alderdikerietatik haratago lehenengo Aberria eta gero Alderdia, eta ez dut esaten bateko bestek egiten dutela, uste dut denek egiten dutela han, baina guk errespeto guztiarekin ez gera juliak, ez dugu esaten hau ondo dagoen ero ez, herri bakoitzak erabaki behar du, gure uste zer bide egiten duen, baina uste dut akordiotik haratago badagoela gauza bat konfirmatzen dena, eta da euskal independentistak aspaldidanik aipatu egiten duena, eta da 78ko erregimenak oso lotua auki zuen erutzi zituen hainbat gauza deslotzen ari dira, gure ustez hori faktore politiko importantea da, bigarrenik esango nuke atzo adibidez esandakoak ez diola bakarrik erantzuten akordio bati Eskerrarekin. Erantzuten diote krisi bati, eta krisi horretatik ateratzeko badago lehen urrats batekin beharrekoa, eta da gu ere aspaldi esaten ari garezku bakarrik, PNVek ere esaten du eta beste batzuk esaten dute. Lehenengo urratsa da onartu behar dute Espainiar estadua plurinazionala dela. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazionek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen
omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan, ez? Baina uste dut gutxienez teorikoki eta hitzez jartzen ari dela, bueno, terreno bat, nun esploratu beharko den etorkizunean zer ematen duen, ez? Horrein zuzen, aipatu izan duzu, hainbatetan, ba, gaur egun gutxieneko akordio zabalak behar direla, Kataluniako testuingurua gogoan izanez, baina baita ere hau gurera ekarriaz, hor ikusita alderdi batzuk hor beraien lubakian hor gotortuak egon daitezkela, badirudi akaso errazago izan daitekela akordio ezkertiar sozial baldortza edo akaso bestaldean akordio independentista abertzaleago bat lortzea, badirudi batzutan bi albo horiek egoten direla, hor lehentasuna zen izan beharko luke. Ez que nik uste dut biak edo biak bat datozela gauza berean, ez? Guri beti historikoki planteatu izan zaigu hau eta guk dikotomiari aspalditik daukagu nola baitere gainditua ezker independentista historikoan, ez? Eta da, guretzat txampon bereko bi aldeak dira. Guri, adibidez, batzuk entzuten dugunean esatez jateko gauzetaz hitz egiten dutenean, zertaz hitz egiten dute? Jateko gauzak, gauza asko dira. Eta guk esaten duguna da, herri honek buru jabetza behar du eta tresna politiko buru jabea behar ditu, beste politika publiko batzuk egiteko. Eta baita ere, konplejori gabe esateko gu abertzalea garen ez, herri honek bere biziraupen eta bere identitate nazionala mantentzeko. Orduan, guk buru jabetza eta aldaketa soziala, termino berdinetan planteatu egiten dugu ez. Gero esaten digute, baina, bueno, zuek obsesio identitario bat daukazute. Hori, karo, espainolero, frantxez baten ahotan entzutean, hori egiten zaituzu, kurioso, ez? Zatik, Konstituzio Espainolak esaten duen lehenengo gauza da, Espainia nazio bat dela eta gainera indibisiblea dela. Hori ez dira, jateko gauzak, ero horre etxe bizitzare politikarekin zerbait ikusina, ikusterik badute. Don, guk egiten dugun apustua da, herri honek, herri txiki bada, herri honek bere identitate nazionala arriskuan du. Erronka berriei aurre egin behar dio. Eta horretarako behar ditu tresna berriak, buru jabeak direnak, zentzu batean. Zertarako beste politika publiko batzuk egiteko. Orduan, esaten duguna da, herri honetan badago indar harreman nahikorik, gauza bestera batetara egiteko. Zer egin behar da orain? Gure ustez, autogobernu deitzen dioten horren, guretza buru jabetzaren bide horretan, akordio alik eta zabalena, baina kontuan hartuta indar harremana zein dan. Eta hiru probintzietan, Nafarroa garaiaren kasuan beste gauza bada, eta Lapurdi base Nafarroa eta Siberoaren kasuan beste gauza bada, hiru probintzietan, parlamentu horren eguneko 70, 75, 80 esaten dugu nazio bagarela eta erabakitzeko eskubia daukagula. Hiru probintzia horietako udal guztiek 100-100 gauza bera esaten dute. Aldundiek gauza bera esaten dute. Gehiengo sindikalak gauza bera esaten du. Orduan, akordio bat egiten balin bada, kontuan hartu beharko da, herri honen, zati honen naia hor egon behar dela, ez? Oru, nik uste aukera bat daukagula benetan egiteko akordio zabal bat, emango diona herri honi tresnak, eta tresna berriak, eta berrituak, eta bermekin, aldaketa sozialerako, eta baita ere bere identitate nazionala indartzeko. Horrein zuzen, Imanol Pradales, Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak, egun beteko ditu, laister karguan, orain artekoaz nolako balantze egingo zenuke? Ba, betu herri honetan kontrapoderari buruz asko hitz egiten da, eta askotan nik uste dut honetaz ere nola baiteko nabardurak egin behar direla, ez? Zer egin du Pradalesek azken egun hauetan? Rektifikatu? Formetan, ez? Aldaketa bat egin du formetan. Eta etorri da formetan guk aipatu izan ditugun formuletara. Osakidetzan adibidez itun nazional bat, itun herritar bat eskatzen du, gainera mai zabal bat osatzea planteatu du, eta beraz, formetan guk aspaldidanik planteatzen ditugun formuletara etorri da. Zein da horren arrazoiak? Bi arrazoi egon daitezke, bata da. Bueno, etorri da lehendakari berri bat, eta beraz, gauza bestera batetara pentsatzen ditu, izan daiteke, egin batean, baina nik ez dut uste, pertsona bat, diputazioan egon dena, politika sozial neoliberalak bultzatu dituena, eta alderdian egon dena, derrepente, sozialista bilatu denik, ero derrepente, pentsatzen duela politika publika, ez nik ez du sinisten horretan. Agian egongo da komponente pertsonal bat, ani errespeto guztiarekin esaten dut, ez?
Niretzat arrazoia funtsezkoa beste bada. Funtsezkoa arrazoia da, egonda borroka sindikal bat, egonda langileen borroka bat, eta egon dira emaitza elektoral batzuk. Nun ezker independentistak 27-27 egin du herri honetan. Eta beraz, horrek behartu egiten ditu aldatzera. Eta hori nik deitzen diot gauza agian paradogiko batekin, ez? Eta da gu orain formetan gobernatzen ari gara gobernuan egon gabe. Orain egin behar duguna da gobernatu edukietan. Eta uste dut hori dela gure indarraz. Horre, aldea dago, Urkulluren exekutiboa edo Pradaresen exekutiboarekin, lan egitearekin, horra harremanetan eta elementu horietan? Nik ustut, oraindik goiz dela, ez? Baina bai ematen du, eta hor bai uste dut, politikatik aratago ere, badagoela komponente pertsonal bat, ez? Eta nik banuen harremana Urkullu lehendakariarekin, ez? Bueno, beste belaunaldi bat ordezkatzen du, eta bai ikusi egin dena da formetan berriro diot, eh? Formak aldatzea importantea da. Horren jun behar gera, nola baitere, edukietara, ez? Ta edukietan ikusiko dugu, ez? Berak esaten esan zion Pello Txandian hori, ez que ez naiz fiatzen, ez gu ere ez. Da, baina afera ez da bat besteari hori esatea, afera da. Bueno, bidea egingo dugu eta ikusiko dugu gure prestutasun osoa daukago. Ikusiko dugu edukietan posible den eroen akordioiek burutzea eta gu horren aldekoa gera. Uste dugulako herri honek merezi duela zati honetan bederen nolabaiteko beste politika publiko batzuk, ez? Egonda aldaketa bat formetan. Berriro diot, arrazoia zeintzu diren? Bueno, egon daiteke porcentaje batean pertsonalak, baina gehien bat politikoa dira. Eta hori da herri honetan borroka sindikala, langile borroka eta ezker independentistaren alternatiba bat egon delako momentuz. Formak aldatu ditugu, horren edukiak aldatu behar ditugu. Hor, badirudi ere, horre kurtso hasierak azken legegintzaldiaren amaierako aipagai berdina izango dula, osasungintza, horre akordio horren proposamen hori badago, EH Bilduk eskatu zuen aurrekontuen eztabaidatik atera zela arlo hau, ez dakit, nola aurreikusiko dira osasungintzak dituen behar eta hobekuntza ekonomikoak eztabaida aurrekontuetatik atera behar baldin bada pixkat? Bai. Ulertu da mezu hau? Edo... Ez dakit, nik ulertu dut bere garaian Peiok egindako iragarpen honekin zer esan nahi zuen. Esan nahi zuena zen, beitu, Osakidetzan baditugu arazo oso larriak eta ezin ditugu nahastu aurrekontuen eztabaida batekin. Naiz eta, seguraski, aurrekontuetan diruaren inguruko eztabaida horretan, eta dirua nun inbertitzen dan, zati bat ere Osakidetzan okupatuko du. Baina guk egiten dugun diagnostikoan, eta Peiok ni baino askoz hobekio egiten du hau, Osakidetzako aferarik nagusiena ez da dirua, da gestioa. Gestio oso txarra eginda. Bigarrenik, Osakidetzan aplikatu dira politika neoliberalak. Eta beraz, badago plantilla bat ez egon gortua, osea, dagoen prekariedade indizea ikaragarria da, ni baditu nere inguruan jendea hor lan egiten duna, eta bueno, egiten ditu kontraktuak egun batetarako, biegunetarako, hilabete batetarako, orduan, funtsezkoa den zerbitzu publiko batean horrela ukitzea, hezkuntzan ere gertatzen da beste zentzu batean, eta agian ez zain haundia, baina gertatzen da ere bai, jende askok ez dakiela nun egingo du lan datorren hilabetean, orain ja badakite. Orduan, bigarren afera, aplikatu dira gestio eredu batzuk, nun prekarietatea izugarria da. Hirugarrena, externalizatu dira eta privatizatu dira zerbitzu pila bat. Orduan, nun dago aldaketa? Bueno, orain sindikatuekin hauteskundea baino lehenago zegoen teoria zeintzen. Badago konspirazio bat Euskal Herria Bildu gidatuta sindikatuekin esateko Osakidetza gaizki dagoela, baina ondo dago. Bueno, orain aldaketa zein da? Osakidetza ez dago ondo eta beraz egin behar da EH Bilduk egiten zuen planteamendu formal hori eta denen artean egin behar dugu apustua, ez? Hortaraino karritu, orain tokatzen dena da galdera bat erantzutea eta da. Zuk uste duzu orain arte egin diren politika publikoekin konpontzen dela Osakidetza? Eta gure erantzuna da, ez, ez da posible. Ona ekarri gaituzten politika publikoak ezin gaituzten mendik atera. Orduan, hortaz hitz egin behar dugu. Badakigu akordioaz dela egunetik egunean izango EH Bildu planteatzen duna. Baina segurunago akordiorik ez dela egongo planteamendua baldin bada jarraitzea lehengo politika publikoekin.
Bestelako kontu bati buruz, horre ordezkari politiko ezberdinen artean bada eztabaida abiadura handiko trenaren inguruan, ea lotura Ezkio Itsasotik egin behar den, edo Gasteizetik egin behar den. EH Bildu nola ikusten du eztabaida? Eztabaida guretzat harrigarria da zentzu batean, eta da, alderdi politiko berdineko jendeari da eztabaidatzen nundik izan behar da lotura. Orduan, esatezu, zuk herri bezala zein motatako proiektua dakazu herri honentzat. Gu, abiadurandiko trenaren aurka gaude. Bere garaian esandako gauza guztiak kumplitu dira. Saldu diren gauzak frogatu dira, ez direna egiak, ez? Esan zen lehenengo transportea izan behar zela garraiatzeko merkantzia, ja ez dago. Ez que Estatu frantsesak esan du gutxienez 2050 arte ez dagoela konexiorik Estatu frantsesak. Orduan, eta gastatzen ari gila milaka milioi horretan, ez? Baina politikoki esango nuke oso esanguratsua dela, alderdi politiko berdineko nola baiteko arduradunak, ez direla ados jartzen, nundik izan behar dan konexioa Nafarroarekin, ez? Orduan, nahiko harrigarria da. Horrek esan nahi du, ba ez dagoela aman komunean herri proiektu bat, ez? Eta bakoitzari dela, bueno, bere interes propioak defendatzen, ez? Guk ez dugu nahi, ez batetik, ez bestetik. Guretzat, dispendio ekonomiko bada, niretzat iruzur nabarmen bat eginda proiektu honekin, saldu zen gauza batetarako zela, ez da horrela, saldu zen konexioa Europarekin zela, ez da horrela, orduan, bueno, daukagu hor, inertziaz mantendutako proiektu bat, eta seguraski horri, momentu honetan, bueltarik ez dakana, seguraski, hainbat eta hainbat txikizio egin dituzte, eta horrega ez daka bueltarik, baina beste pentsada bat eman beharko zitzaion proiektu horri. Eta hor, Nafarroari dagokionez ere, azken aldian zalapartak dauzkagu, Lizarrako txosnen inguruan, edo baitare Atarrabiako pilotalekuko armarrian, bi hauek egungo garai politiko polarizatuaren isla dira? Nik esango nuke, frontoiarena iruditzen zait, beraien ahultasunaren nola baiteko ispilu bat, ez? Osa, estatu batek, aparatu judizialaren hauz, hartzen baldin badu erabaki bat, eta erabaki horren sakontasuna baldin bada, bueno, badago Euskal Herriaren armarri bat, orduan borratu egin behar da. Baina horrek esan nahi du, zu oso ahula zerala, ez? Ipar Euskal Herrian ez dituzte borratzen. Zergatik, Estatu Errepublikarrak ez duelako zalantzan ikusten bere nagusitasuna. Zorionez, nola baitaren nagusitasun hori gero taulagoa da, eta zorionez, azken hauteskundetan sekulako emaitzak atera zituen ezker independentistak. Eta txosnena, iruditzen zait, beste provokazio bat. Hau da, nik uste gestiogintza publikoan dauden arduradun politikoak, bere buruari galdera bat egin beharko lioketela, ez? Eta da, nizenago hemen gauza konpontzeko erago arazoak sortzeko. Eta bada jende bat arazoa sortzeko sekulako gaitasuna duena. Orduan, nik esaten dut, zuritxoznak hemen egotea eroan egotea, bai, seguraski horren atzean badago estrategia. Gero, beti bentsatzen dugu, klase politikoan profesionalki dedikatzen diren asko badutela nola baiteko estrategikuizko, batzutan ez da hori, batzutan da, ez da inbeste zer esaten dudan, baizik eta nola frogatzen dudan nik agintzen dudala, ez? Orduan, iruditzen zait, astakeri bat, iruditzen zait gauzak bestera batetara egiten direla eta bestera batetara konpontzen direla, ez? Baina politikagintza oso txikia iruditzen zait hori, dauzkagun erronkei begira. Ba guzti horiekin galditzen gara, Arnaldo Tegi, EH Bilduko koordinatzailea, eskerrik asko, gurean izateatik. Mi esker. Informazioaren ari.